Eta ostian, uda horretan izan genuen ikastolakook ikastaro bat Iruñan. Eta ni joan nintzen, enbiziko aldiz ikastoletako ikastaro batera. Oso pozik. Iruñara joan, Iruñako mintegi handian. Eta hasi eta ordu betera edo egun berean, lehenbiziko egunean, grisak etorri eta kanpora bialdu. Itxi ziguten. Eta orduan elkartu ginen, ala moduz, eta zer egin eta batek, beste lekun bat beharko dugu. Eta zan nabanik, topatuko dut, aber. Eta Durangon topatu naban leku bat, eta ikastoletako guztiek Durangora etorri ziren, Durangoko Exixurretara. Harriandiko monja italiarren gana. Eta ginen nola, bueno, antxe harretu ginen. Eta oso eskuzabalak izan ziren monja horiek. Eta antxe hartu gintuzten, eta hor ikusi zutenik pentsatzen dut. Horko antolamenduan zebiltzatenak. Ikusi zutenean pentsatzen dut nik, halako neska, 20 urteko neskatu hau, dala ginen neskatuak, dala ginen gazteak. Eta neska. Eta neskak gehienak. Mutil batzuk ere egon ziren gero txoa, baina konbentetatik atatako batzuk. Baina, ikusi zuten, mugitu nintzela eta lortu nuela aztak ezer, proposatu ziaten berehala ikastoletako koordinatzaile izateko. Berehala, ikustezu. Eta orduan gaur, unkituta eta bagalizango naiz. Eta etxera joan nintzen eta amari galdetu, ama hau proposatu diate, zer uste oso? Zer, interesatzen zaizu, ona iruditzen zaizu? Hala, amak beti aurrera. Eta aurrera egin du. Eta orduan Bizkaiko ikastolen koordinatzaile izan nintzen 2 urtetan. Maizu maistrak koordinatzen. Orduan, gau, terrila, niretzako mundu berri bat zan. Ordurako Durangon antzerkia egiten genbiltzan eta... Maituko dugu ikastolekin eta gero gertatuko gara... Bai, lotu egiten da, eta hor... Bueno, borkatu. Karo, nola, Durangon ja, banen bilan antzerkian, egin neban lehenbiziko gauza izan zen, ikastolako entzako antzerki ikastalo bat antolatu. Bilboko Luis Iturrirekin. Luis Iturri lokalizatu nun, teatroko jendearen izenak ezagutzen dituen, eta hala, eta hortxe. Eta horra ziginen ikastoletako koordinakuntza. Gauza interesgarri batekin, antzerki kontu batekin. Pagatu egiten ziaten ikastoletakoek 100 peseta, Bizkaiko irakasle bakoitzak 100 peseta jartzen zuen, eta horrekin ere soldata, 7.000 peseta egiten zitzaidan. Eta danak ordaintzen zuten, sekulan ez zitzaidan, peseta bat ere faltatu. Eta nik ez dut gogoratzen nahi nola batzen genuen, bakarriko ziaten euskaltzaindian gunkan, Ribera kaleko euskaltzaindian eukan egoitza, han lokal bat, Rosamari Hartza eta Litzundia zeuden, durakarra edanak. Aldemenean dagoela nioko Amaia kafetegia. Amaia kafetegia, egon nazara, Amaia kafetegia, ara batek ginen kafe hartzera, aldiro. Da hor, nik ikastoletako, Bizkaiko ikastoletako jendea batzen zanan, batzen ginen, hor 2 alde dago. Nire lana, eta gero irakasleen, gurasoen aldetik koordinatzen zuena. Hor, Arantxa Santa Maria zegoen, irakasleen koordinatzailea. Baina ni nintzen, irakasleen, gurasoen koordinatzailea, ni nintzen irakasleena. Eta nire lana zen, irakaslea bizitatzea, beharrak zertzea, elkarren berri ematea, gauza denontzako antolatzea, eta antolatzen genuetako 2 gauza nagusia antolatzen genituen. Bat, Gabonetan jostailu hezitzailearen nolabait muestra edo egiten zen erakusketa, gurasoek eros ezaten, hasiera baten ezagutu zezaten eta gero eros ezaten. Eta erosi egiten zituzten jostailuak eta guk enkargatuten genituen Bartzelonara. Horretarako Bartzelonara joaten ginen. Horriz interesgarria zen, eta horrek sartu ninduen ni harremanetan Bartzelonako mugimendu pedagogikoarekin. Rosa Sensat, hor ezagutu nuen Marta Mata, eta hor oso lotura garrantzitsua izan zen hori. Hortik aurrera korronte pedagogiko boteretsuak
hobeto ezagutu genitu. Frenetismoaren kontuak, eta hor publikatzen ziren momentu hartan, hasi ziren publikatzen Freneten obra guztiak, eta, bueno, Frantziako aldizkari frenetistak eta ezagutu genitun, eta horiek ja ikastoletara, lotura hori egin genuen oso laster. Halanda ere, ikastoletan bazegoen, beste partea zen, koordinatzea, eske bi gauza esan dut, jostailuena, eta koordinazio pedagogikoa ikastolen artean, eta baita ere Gipuzkoa eta Nafarra eta Arabarekin. Eta orduan, horretarako elkartu egiten ginen, hilean baten, koordinatzaileak, modu diferentez geunden ordezkariak, gu ginen ordezkari zuzenak. Gipuzkoan oso bananduta zegoen jendea, bi talde zeuden. Gurekin elkartu egiten ziren, nolabait Eleizarekin edo PNU-eren oraintxe geroago. PNU-eren mende ez zegoen jendea, eta horiek ziren Gordailuko jendea. Gordailu zen denda bat, oso denda puntakoa pedagogian, material pedagogikoetan eta liburuetan, eta oso frenetistak ziren, eta hor Arantza Allur, Arantza, no esan bestia, Arantza Arrieta, hor jende asko, gero Pakita, memoria, Felice Berriak, hor, oso jende puntakoa meren momentuan pedagogikoki bazegitenak Gipuzkoan. Araban, bazegon Eusebio Osa, puntakoa zen, Eusebio Osak liburu bat egin zuen, sasoi hartan pedagogia liberatzailea edo daukat. Eusebio Osaren liburuak eskandalua zen. Freirerekin, ez da? Freire sasoi hortan ere bai hasten da, baina Freire guk berandutxoago nik esango nuke irakurri genuela. Igual bai, baina igual denbora nastatzen zait. Bueno, baina hor da Freire eta Ivan Illich eta erakusten, sasoi hortako eta Errusiatik ere Makarenko, poema pedagogiko, nolabait Europakin pizkabal lotzen, eske jendeak ez daki frankismoa zer izan da. Zer izan da. Zelako tunel ilun, tunela, baina atzeruntza bialtzen zaitun, 40 urte atzerago bialtzen zaitun tunela. Tunel ez diogu sekulan barkatuko, ezin dezakegu barkatu. Bakarrik tunel hortatik ateratzean, liburutegi bat ikusitan negarrez hasten ziren. Dana zande bekatu da. Zenbat bekatu ziruten. Zenbat jakituria, zenbat posibilitate.